J'imagine que j'ai le parachute dans le dos, il n'y a aucun problème. Putain, elle est tendue dans le front. 11 secondes. Hitz bakar baten edo bitan azaltzeko, Medifiel Festivalak lortuko dauena izango da Bilbo mendiko kulturaren bilgunea izatea, ez? Hortara 10 egun hauetan, azkenengo 2 urtetako munduan zehar egin diren produziorik onenak aurkezten dira. 50 pelikula ikusteko ere izango dugu euren artean lehiabizian egongo direnak, eta parte izango ditugu beste motatako pelikulak lehia eskanpo egongo direnak, ez? Kriston festa saietuko gara izan daitela mendiko festival hau. Festa zentzun honean noski bertan ikusgai edukiko dugu eslakalaineko filmak, Himalaiako filmak, alpinismoa, eskalada, parapentea, eslakalaineko pelikula era mota guztietako pelikulak ikusteko aukera edukiko, eta horixe ere esango nuke publiko guztientzako ere, ez? Bai gaztea, gaztetxoa antzako, eta baita aitite eta mamantzako ere. Pelikularekin batera, pelikula hauen protagonista mordua izango ditugu gurekin, eta haietako batzuk hitzaldiak eta proiekzioak emango dituzte. Protagonista hauen artean azpimarratu nahi ditugu emakumezkoen izen batzuk, nola ala Steve Davis estatu batuetarra, munduan momentu hontan eta azkenengo urtetan egondan eta dagoen emakume eskalatzailerik onenetakoa, Silvia Vidal Kataluniarra ere egongo da gurekin. Silvia eskalatzaileen artean konsideratuta dago eskalatzaile handienetako bat bezala, eta hauekin batera Edurne Pasaban, Euskal Herrian oso ezaguna dana, eta honekin batera Nibes Meroi himalayista italiarra. Eta honez gain izango ditugu beste gizonezko batzuk, gurekin izango dugu David Palmada Pelut, artifizial eskaladan beste eredu bat, munduan dagoen onenetakoa, Herbe Barmase italiarra. Bukatzeko, igual aipatu beharko genuen etxeko bikote bat, bikote maitagarria, eta maitagarri bezain gogorra eta sekulako eskalada maila erakusten ari dana da Iker eta Eneko Pou anaiek osatzen duten soka da, ez? Nire pelikulak, ez dakit, gaurkoa gian, zazpi lagun urtein ginen etxetik, 4 bainoz garela itzuli, eta gian, triste desamartxo, ez? Eta pelikula bat nontu lertu behar da, eta kontakizun bat dago, ez? Eta horratzeko zertxo gehiago dagoela, ez? Baina pelikula gogorra, ez? Eta zaitu gara, aldanik eta aldan neurrien, mezu positiboa bialtzen, ez? Baina noski kosta egiten da. Eta zapatuko pelikulan, hor dago beste abenturatxo bat, zikeran hor nire ustez film bukatzen dau irribar poli batekin, ez? Festivala kompletoa, era guztietako aktibidadeak erakutsiko ditugu, kalean ere izango dugu festivala, eramango dugu pelikuletan ikusgai izango diren aktibidade ikusgarriak kaletara eramango dugu, eta zapatuan 12 aldera, Arenaleko zubien parean, slackline erakustaldi bat izango dugu. Munduan momentu honetan dagoen espezialistaik hoberenekin, estatu batuetatik etorri da Faye Deiki. Antoine Le Menestrel, Frantziako eskalatzaile handia,
nola eraman duen, erakutsiko dugu eskalada nola eraman duen antzerki mundura, ez? Eta hor uztartzen dira antzerkia, kale espektakuloa eta eskalada, ez? Zapatuan abendua hilaren 22an, Korreo kalean egongo da. Bukatzeko igandean prestatuta daukagu sekulako ekitaldia festivalari amaiera emoteko, ez? Goizeko 8:30 Gran Bian egongo da berriro Antoine Menestrel eta Pagasarrirako martxa hasiera emateko egingo dau BBKaren eraikinaren eskalada, Diputazio ondoan dagoen BBKaren eraikinean. Beste urtetan bezala, espero dugu milaka mendizale biltzea eta Pagasarriraino jaitsi. That many things in life that require the 100% focus that you get out of Solon. Ja eskara urtetan mendi edo eskalatzera, eta ez bakarrik geu ere, ez, ondoko danak, lagun danak, ez, ja urtetan gara ere, gero, begia jarrita gero festival honetara etortzeko, ez, eta maila ere altua da, ere, ez, hemen edozein pelikula ez du parte hartzen ere, ez, hor badago kriba bat ere, eta nire ustez saiatu behar gara festival hau ere, datozen urtetan ere, gorago jartzen, ez, mundu mailan ere, nire ustez, azkenean eskalada da mendie jarraitu duten jente antzako ere, esaguna dela, baina saiatu behar garela, gorago jartzea, mendiko festival hau. Mendiko kultura eta mendi sinema oso aberatsa da mundu osoan, ez? Euskal Herrian ere orain 30 urte izan genuen Donostian oso festival handia eta ospetsua, zoritzarrez ura akabatu zen, eta horregatik eta horre bultzatuta sortu genuen Mendi Film Festival. Euskal Herrian dagoen zaletasuna, bai zinemarekiko eta bai mendiarekiko ezinbestekoa zen festival potente bat izatea. Batzutan mendia, batez ere Euskal Herria, mendiari buruz egiten dugunean, burura etortzen zaizkigu, hainbat izen ezagun eta handiak, ez? Lehen esan dudan bezala, Pou Anaiena, Alberto Iñurrategi, Zabalza, Vallejo, Josune, eta badago itura hori, ez? Baina mendian gauza asko dagoz, eta ez bakarrik kirola praktikatzeko eremu bat, ez? Mendia bizitzeko eremua da, natura, animaliak, festival honetan gauza guzti horiek biltzen dira. Horregatik gure asmoa da mendiko kultura konzeptua zabaltzea eta jarri jende guztia mendiari begira, baino begira da zabal batekin, ez? Munduan barrena, mendi festivalak, mendi zinemaldi asko daude, ez? Garrantzitsuenak bilduta dagoz, International Alliance for Mountain Film deritzon batzar batean, horren kidea da pasaren urtetiz gero Mendi Film Festival bebai, 20 festival osatzen dugu batzar hau eta gure egoitza Torinoko Museo Nazionale de la Montaña hortan daukagu, ez? Beti gabiz, bai proiektu, bai zein izango den helburue, baina helburu bat ere da hemen izatea ere, ez? Urtearen bukaeran, normalean. Egia da, kanpotik heltzen zaizkigun erreferenteengatik, festival hau erreferentea da, eta hori zaindu behar dugu, eta Bilbon egiteak, pentsatzen dut, gainera bultzada oso handia emango diola nazioarte mailan festivala honen artean egoteko ez badago jabe. Historia dagoz, ez? Pelikula eta batez ere festival honetan ere agian ez dugu ikusten Red Bulleko pelikula hoiek, ez? Irudi politekin, ez? Kreston geuse gogorra eta zailtasun tekniko handiko pelikula hoiek, ez? Red Bullekoak, ez? Baina dagoz pelikulak, filmak, historia batekiena, ez? Orduan, festival honetan, esango nuke hori ze, pelikula danak, itxelde egongo direzela. Why you should listen, of not concerned by anything.